euskal kirolari. Egoitz txurruka. Kirola euskara itxia. Nahi dut, eta hortarako YouTubeko kanal hau zabaldu dugu. Euskal Kirolari. Ez dakit zenbat urtekin iraziun zeure lehenko kontxa, baina gure ikusentzulea jakiteko zenbat urtekin izan zen. 16ekin. 16 Erronka batekin etorri naz, challenge batekin. Patata fiskalia. Helburua, balik eta geixen asmatzia. Aritzen dako, eskubaloiko galderak izango dira, eta matxaleni surfeko galderak. Lepoa jokauko naban, ez dakizuela, biziketa baten satixak bereizten. I, Mikel, lagundu kostazu? Venga, zuk asko ere ez dakizu ez da. Erruguxa kontaktu kirola da. Mogoz jokalari osatutako bi taldek jokatzen dutena, bata, beste kontra. Mundu guztiak gertatu dagoen kirola, euskal esan oso Bai, euskal kirolpedia naz. Ba dakizu zer osatzen duten hemengo hiru tutu hauek? Kuadroa, txurru, kuadroa. Zenbat posizio daude eskubaloian? Lau. Zer postutan jokatzen du atletikeko zaharrenak? Ariz aduriz aurrelari. Oso ondo, edo hemen esatu duzun moduan, delanteru. Delanteru. Orduan julen, entxegua errugixan da pelotan tanto bat itxegun moduan, futbolean gol bat sartzen duen moduan, o saskibaloixan saskiraketa bat itxegun moduan, Igual. Hori da, apunteak ondo ikasita etorri zara. Por supuesto, Julen. Imaginau derbia jokatzen ari zaretela, eta Realak Atletiken ondoko marratik kanpora botatzen duela baloia. Zer egiten du Kepak? Denpori galdu. Sake bordia eta. Errepikapena, kamara geldoan. Zenbat posizio daude eskubaloian? Zuri Mikel, zein gustatzen zatu gehixen? Niri meditxua. Gora. Gora, aldapa gora. Bani bera. Atzo bai Iñaki Williamserak nixun kotxin, eta despeditutego ontxarte zantzan. Bai. Venga, txe, ontxarte. Eta karo, Iñaki ontxarte zer da ontxarte? Ba, bueno, enzan atzo egun guzti, da nahi ontxarte zaten. Ontxarte. Bueno, ontxarte. Eta txurru, badakizu horri nola ditzen zaion? Noski baietz. Guzi. Korbata. Bai? Herri montan arraunen hasiko zea. Patroi moduan. Paladaz palada, euskararen estropada irabaziko dugu. Euskal kirolari. Euskal kirolari, surfa eta kirola euskeraz. Euskal kirolari, eman pedalkadak euskararen alde. Euskal kirolari, gozatu kirola euskeraz. Eman auspoa euskarari, euskal kirolari. YouTubeen euskararen partidan, 22 iritsi arte. Gaur ni euskal kirolari. Zu noiz?